Orkesta guztiarekin abestea, ni ohituta nago ba gitarrekin, bateriak, ez dakiz zer, ez, energia horrekin kantatzen, ez. Ta niretzako bai izan zen zer berria. Eta ia izan oso egun ederra izan zen. Egun seinalatua abuztuaren 22a izan zen, baina Ken Zazpik eta Fernando Velázquez musikariak denbora zeramaten Euskadiko Orkestra Sinfonikoaren proposamena lantzen, disko berria prestatzen. Ikusi egin duen aukera handi bat eta ezberdin bat, motibatzen gintuen erronka bat, ur ezagunetara salto egiteko bertigori ere bai. Eso es lo que más ilusión me hace a mí, pensar que voy a colocar ahí un poquito en su mundo y yo soy un invitado ahí. Fernando Velázquez orkestra zuzentzera gonbidatuta zegoen Ken Zazpiren bertsio sinfonikoan, baina lehenago kantak aukeratu behar ziren, moldaketak egin eta batez ere obra berria sortu. Hasieratik ulermen baina handia egon dela iruditzen zait. Eta batez ere iruditzen zait berak ere alegin handia egin duela gure gana gerturatzen, gure hizkuntzan hitz egiten. Iruditzen zait berak gehiago ezagutzen zuela gure mundua, mundu sinfonikoa baino, ez? Veo como una redigestión de un montón de cosas para vosotros, de coger todo y volver a hacerlo, lo cual es muy complicado. Y por un lado requiere mucho esfuerzo y además mucha generosidad hacia los que venimos. Podrían decir, tío, no te metas en mi vida, que estas canciones son mi vida, ¿quién eres tú para...? Arrigen eukan, o sea... Estelarogita sortzi musikarirekin konpartitu behar gendula kantu bat, ez? Orduan, jakin behar gendula momentu batzutan lekuak izten orkestari, beste batzutan guk pixkat usten gure instrumentazioa. Con tiras y aflojas, pero creo que hemos conseguido, no solo yo, sino la orquesta, todos los músicos, ir colocando esa energía. Diskoaren emaitza onaren klabetariko bat hori dala, ez? Azkenean. Gure emozionalidadea eta Fernandoren emozionalidadeak badaukatelako aman komunetik, ez? Nigandik urruntzen zara, nigandik urruntzen zara. Berak proposatzen zizkigun, pluginekin eta sekuentzia batzuk nolait ere simulatzen zuten orkestak egin bengo zuena. Horretan oinarritzen ginen lan egiteko, ez? Eta... Berak beti izatezko, gero orkesta ezberdina izango da, eta... Ezberdina eta hobea. Orkestraren aize instrumentuak eta arizkoak banatuta grabatu ziren. Gero Ken Zazpi sartu zen, gitarra, basua, bateria eta ahotsa. Agapita iturralde, zuloaga eta... Segin behar ditut kantuak ahaztu. Desikasi eta berriro kantatu, ez? Eta... Prozesu hori egiten ari zait pizkat zailena. Eta are zailagoa ere ondoren zetorrena, osagai horiek guztiak nahastea. Baina hainbeste aldiz entzute horrek distorsionatu egiten du zure zera, ez? Zordan oso importantea da nahasketetan hori ez, denbora hartzea eta mimos egitea. Sí que va a ser un viaje para quien lo escuche y es el viaje que hemos hecho nosotros por partes. Tengo muy buena sensación de que va a encajar todo. Diskoa amaituta dago, Ken Zazpiren gai ezagunen 8 bertsio eta 3 kanta berri. Iragana, oraina eta etorkizuna eta laster aktore berri bat, publikoa. Es que es muy emocionante saber que cuando hagamos el concierto vamos a tener tanto público que va a cantar las canciones. Si ellos que son 6, ¿no? ¿Cuántos soléis tocar 6, ¿no? En directo. Hacen lo que hacen, imagínate si somos 106, ¿no? con la orquesta. Sumar esa energía y la energía del público es algo completamente irrepetible. Bueno, irrepetible que repetiremos 6 veces en sitios diferentes, pero precisamente por eso va a ser diferente en cada sitio.